S'il vous plaît. Frantziako parlamentuan ikusi da irudi hau arratsaldean. Berdintasunaren aldeko oihuak diputatuek sexu bereko bikoten ezkontzak onartu eta gero. Ezkerreko alderdiek pozez ospatu dute onarpena. Ia 127 orduko eztabaida parlamentarioa izan da eta kaleetan bitartean inork espero zuen krispazioa ikusi ahal izan dugu. 331 boto alde eta 225 kontra. Horiek sexu berekoen ezkontzek gaur jaso dituztenak. Publiko artean izan diren oihu batzuk kenduta, bozketa normal joan da, hori bai, eskuinari ez zaio minutu bat bera ere faltatu konstituzionalera joateko eta jada elegitea aurkezten ikusi ahal izan ditugu. Erabakia hilabete barru espero dugu. Hala ere, Holanden gobernua lasai, oso lasai azaltzen da, eta ekainean jada Frantzian lehenengo ezkontza homosexualak ikusiko ditugula diote. Kezka kalean sortutako zatiketagatik dago. Izan ere, ordu honetan ere bi Frantziak manifestatzen ari dira. Abortuarekin ere gauza bera gertatu zela gogoratu dute sozialistek, eta oraingoan ere orduan gertatu zena behin legea onartuta gauzak bere lekura itzultzea espero du Holanden gobernuak.